Kaixo, Eneko. Kaixo, Jenny, zer moduz? Ondo dazu. Ondo, lanpetuta, baina ondo. Jo, zer ilusioan zure bulegoa gonbidatu didazula eta. Bueno, teknikoki zu gonbidatu nauzu ni elkarrizketa egiteko, bale? Nik bulegoa jarri dut. Zu produzio lanak egin dituzu. Zelan? Produkzio lanak? Lekua utzi eta. Bueno, hori bai. Eneko nungoa zera. Ni donostiarra naiz. Donostiarra. Zera, eta dakidanez, magisteritza ikasi zenun, Bai, nik magisteritza ikasi nuen aspaldi fakultate honetan, eta gero heziketa fisiko ikasi nuen soil hizkuntzako euskal erakundean. Garai batean IBEF deitzen zen horretan. Eta orain, bi fakultateak elkartu egin dituzte, eta hizkuntza eta kirol fakultate deitzen da, eta hemen ematen ditut klaseak. Zergatik lehenengo magisteritza? Historia luzea da eta komplikatua. Pixkan laburtuko dizut. Nik 18 urterekin desastre gutxan nintzen, ez nekien IBEF izeneko karrera bat existitzen zanik ez dara, eta nahi gabe magisteritzan matrikulatu nintzen, heziketa fisikoko, bai nahi gabe oso historia luzea da, oso aldrebesa, baina bai, azkenen magisteritzan matrikulatu nintzen IBEF zelakoan. Pentsa, ze desastre nintzen dira 18 urterekin. Oso. Eta orduan azkenen magisteritzako 3 urteak egin nituen, eta gero ja heziketa fisikoa ikasi nuen hasieratik. Baina magisteritzatik ere nahiz eta konfunditu asko jasoko zenun, Bai, azkenen beste esperientzia bat ematen dizu, beste gauza batzuk ikasten dituzu, eta azkenean, benetan ikasi nahi nuen karreran sartu nintzanean, beste heldutasun bat neukan, eta nik uste heziketa fisiko karrera asko zer gehiago aprobetxatu nuela. Heziketa fisikoa jauzi egin zenun, nola bizi izan zenun aldaketa hori? Zer aldaketa, magisteritzatik zera? Oso lasaia, azkenean, aldaketa nagusia da batez ere 18 urterekin Donostia utzi eta Gasteizera etortzen zenean. Pisua, ikaskide berriak eta hori dana, ez? Eta gero magisteritzatik IBEF-era azkenean hiri berdina da, pisu berdean jarraitzen nuen, orduan aldaketa gutxi ikaskide berriak zian, hori bai, baina bestela aldaketa gutxi. Zer eman dizu heziketa fisikoak? Zer eman didan? Bueno, ni oso kirolaria izan naiz beti, eta oraindik ere banaiz, eta oso ondo ikusten da, baina ni txirrindularia naiz, eta hemen eskularruen marka ikusten da, oso ondo, ez dakit kameran ondo ikusiko da. Baina, bueno, azkenean nik nahi nuena ikasteko aukera eman zidan, ez? Eta gero egia ere bai heziketa fisiko ikasketak, garai batean heziketa fisikoa deitzen ziren ikasketa horiek oso zabalak dirala, eta kirola ikuspuntu askotatik jorratzen dela, eta, bueno, niri errendimendua gehiago gustatzen zitzaidan, orduan batez ere hortan zentratu nintzen, ez? Fisiologia, biomekanika, eta horreko gauza ikastea. Gero, ez dakit zure garaiak mastera edo egongo zen, mastera zegoen. Gure garaian, ez zegoen masterrik, heziketa fisikoko masterrik, baina orain bai badago, gero 2006-2007 ez dakit oso ondo zeurtetan Euskal Herriko Unibertsitatean integratu zen, duela ja 20 urte, baina ni garai hartan Italian neon doktorautza ikasten. Nik hori guztia Italian egin nuen, eta nahi botere laguntzen. Baina, Italia baina ez zinen beste noa baitea jun ikastea. Ez, gertatu zen, magisteritza ikasi nunean, bukatzean ja konturatu ginen Erasmuseko plaza batzuk zeudela, inorretzan enteratu eta inorrek ez zituen apuntatu. Inorrek ez zituen aprobetxatu. Eta orduan IBEF-en sartu nintzanean, orduan bai hasieratik informatu nintzala Erasmusakin juteko otoi dena, eta 5. urtean ju nintzen Italiara Erasmusarekin. Gero hango fakultate asko gustatu zitzaidan, lagun asko egin dituen, biziketan ibiltzeko eta konpetitzeko talde bat aurkitu nuen, eta, han geratzea erabaki nuen doktorautza egiteko ere bai.
beti bizikleta gainean, Ez, beti ez, txikitan, kirol pilo bat egin ditut, tenisa egin dut, badminton egin dut, futbola, saskibaloia, judoa egin dut, karatea egin dut, kirol pilo bat egin ditut, baina kirol guztietan oso txarra nintzen, eta gero txirrindularitza deskubritu nuen 17 urterekin hasi ginen serio entrenatzen, anaia eta biok, eta hor ere oso txarra nintzen, baina gehiago gustatzen zitzaidan. Eta horren hasi nintzen serioski txirrindularitzan, beste guztia utzi nuen, eta txirrindularitzan zentratu nintzen, eta orain arte. Zergatik erabaki zenuen doktoratutza egitea. Zergatik egin nuen doktoratutza, galdera ona. Esan dizut 18 urterekin desastre hutsa nintzala, eta ikastea ez zitzaidan gustatzen. Baina gero, gustatzen zaizun zerbait ikasten dezunean, gauzak aldatu egiten dira, eta, IBEF bukatzerakoan, ezagita fisikoko ikasketak bukatzerakoan, ikasten jarraitu nahi nuela erabaki nuen, eta, Italian doktoratutza egiteko aukera sortu zitzaidan, eta han egin nuen. Eta gainera, benetan interesatzen zaizkidan gauzein inguruan ikasteko aukera eman zidan. Zerbait jogatu zenuen. Ni txirrindularia naizenez eta biomekanika asko gustatzen zaidanez, txirrindularitzaren biomekanikaren inguruko tesia egin nuen. Zer polita. Niretzat oso polita izan zen, oso aberasgarria, gauza asko ikasi nituen, eta, aukera hori izan nuen. Gogorra. Gogor? Gogorra. Gogorra. Ez, doktoratutza bat berez gogorra da, ordu asko sartu behar dialako, baina benetan gustatzen zaizun zerbaiten inguruan egiten dezunean, ez da gogorra egiten. Ordu asko dira, lan handia da, baina nik oso gustora egin nuen. Asko ikasi nuen, gustatzen zitzaizkidan gauzei buruz egin nuelako, eta jakin nahi nituen gauzen inguruan ikerketa egin nuelako, eta gogorra baina oso interesgarria ere bai. Oso gustora egin nuen. Gogoratzea ze ondorio ateratzen ditu biomekanika eta bizikleta nasketa hori. Benetan nire tesiari buruz hitz egitea nahi dezu? Nik tesia egin nuen biela independiente sistema batekin. Biziketa normal batean, zuk pedal batekin beraka indarra egiten dezunean, bestea automatikoki gora etortzen da, ez? Orduan hor indar negatiboa sortzen da. Biela independientekin, zuk beraka indarra egiten dezunean, bestea ez da mugitzen, orduan zuk aktiboki goraka egin behar dezu indar gehiago egiteko, hankaren goranzko fase horretan. Eta horren ondorio izan zen, aktiboki biela independientekin entrenatzen dezunean, horrek pedal kolpedearen teknika hobetu egiten duela, eta nolabait moldatu egiten duela. Asko laburtuta, hori izan zen nire tesia. Badaka fisika edo matematika kutsu bat edo. Kutsu handia dauka, eta gainera nik ikastolan fisika eta suspenditu egiten nuen, ez zitzaidalako bat ere gustatzen. Horrela, baina gero magisteritza, doktoratutza egiten hasi nintzanean, konturatu nintzen fisika oinarri bat behar nuela, eta nire doktoratutzako hilabete bat pasa nuen, fisikako liburu batekin, eta hori ikasten. Ikastolan ikusten diran problema horietatik hasi nintzen, eta orduan deskubritu nuen, fisikari aplikazio bat ikusten diozunean, oso polita eta oso interesgarria dela. Eta asko ikasi nuen. Eta orain lotxatu egiten naiz ikastolan fisika suspenditu egiten nuelako, eta orain kristonek gustatzen zait fisika. Baina izan daiteke igual, eldutasun maila bat agotu duzulako. Egia da, segurazki 17 urterekin, ikastolan erakusten dizkizuten gauza gehienak bosta jola zaizkizula, ez? Beste eldutasun maila bat baneukan, dudarik gabe. Baina batez ere praktikotasuna eragintzidan aldaketa hori. Hau da, biomekanikan hau jakin nahi dut, orduan fisikako oinarri hauek behar ditut, orduan oso gustora ikasten dituzu. Gogoratzea tesia defendatu zenuen eguna. Egun esango dizut, 2007ko martxoak 27. Gauza askorekin desastre hutsa naiz, baina zenbakiekin eta datekin ez daga problema askorik eta data askorekin gogoratu egiten naiz. Nolakoa izan zen egun? Egun polita izan zen, Italian izan zelako, ama etorri izan Donostitik defentsa ikustera, arropa eta dana ekarri zidan, eta izan zen
nire bizitzan korbata jarri dudan azkeneko eguna. Duela ia 15 urte izan zen, 16 urte, eta korbata jarri nuen egun hortan aurkezpena egiteko, eta ez dut berriro jarri. Ikibila bat egiteko. Egun horretatik ez zera eskontzetara joan. Ba, eskontzetara egon naiz, eta nire anaiaren eskontzan ere ez nuen korbatarik eraman. Nahiko jantzkera mota informala daukat. Nahi ezak gustatzen korbata. Neri ez da. Orduan, ez ditut jantzten eta kitxo, eta ez da zer gertatzen. Defentsa intentsoa edo lasaia. Ez, nahiko lasaia izan zen, ze azkenean, hainbeste urte eta gero gai hori hortan lan egin eta gero gai hori oso ondo kontrolatzen dezu, ondo menperatzen dezu, eta azkenean disfrutatzera zoaz, ez? Zure gauzei buruz hitz egitera, gainera Urbinoko Unibertsitateko areto nagusian egin genuen, jende desente zegoen, eta, beste gauza batzuk ere egiten zialako, eta, nik oso gustora egin nuen. Oso lasain egon, Italiaraz egin nuen, noski, baina... Italiara? Noski, Italian egin nuen doktorautza, orduan tesia Italiaraz hitz egin nuen, eta aurkezpena Italiaraz egin nuen. Eta dana oso ondo juntzan, oso lasain egon, jendea oso gudu izan, eta esan ez zaude urduri, nago bat urduri. Gainera, kontuatzeko, jendea kontuatzeko bat, leku batea junda tesia egitea, eta gainera, hango hizkuntza ez ezagun baten egokitu behar zehala. Bai, baina, gaztelera hitz egin da, edo gaztelera zaututa italera ikastea ez da inzaila, pixka saiatuta berela ikasten duzu. Zaila da ondo hitz egitea, oso ondo hitz egitea hori egia da zaila dela, baina posturtean egon da gero, problemari gabe hitz egitea italieraz. Tesia eta gero, orain unibertsitateko irakaslea zera, Euskal Herriko Unibertsitatea magistratza eta kirol Hezkuntza eta kirol fakultatean. Hezkuntza eta kirol fakultatean masteristan. Zein da zure helburu nagusietako bat irakasle bezala klaseak ematen ikaslekiko? Zein da nire helburua klaseak ematerakoan? Irakasle guztiek bezala imaginatzen dut nire helburua ezagutza transmititzea dela, ez? Ikasle nik adibidez batez ere anatomia ematen dut lehenbiziko mailan, gauza gehiago ere bai, eta, askotan nire helburua da ikasleak ez lokartzea. Zaten da. Nik ulertzen dut anatomia pixkat gai zaila baino gehiago gauza asko daude, eta orduan ikasleentzat pixkat zaila izan daiteke, eta orduan nire helburua da anatomia bezalako ikasle batean gauza asko buruz ikasi beharrean gauza pixkat ulertzea, ez? Naiz eta anatomia oso memoristikoa izan da tradizionalki, baina gauza batzuk ulertu daitezke, ez? Zergatik gauden horrela eginda, zergatik daukagun bultotxo bat hemen, zein da giar hau, edo beste hau, edo zergatik jatorri hemen daukaten eta ez hemen. Eta, horrelako gauzak transmititzen saiatzen naiz, ez? Behintzat ikasleek ulertzea. Eta hori lehenengo mailan esan nahi dut ikasleak fuerte haizten direla. Bai. Hor salto handia izaten da, ez? Ikastolatik unibertsitatera salto handia egoten da, baina, suposatzen da, behintzat gure karreran sartzen den jendeak benetan karrera hori ikasi nahi duela, nahiko karrera bokazionala dalako, orduan, batzuek interes handiagoarekin hartzen dute anatomia, beste batzuek, beste kirolaren beste esparru batzuk gehiago gustatzen zaizkie, eta, anatomia minimo ikasten dute eta aurrera. Karrera hau beste konparatuta ez berdina da, ez? Zergatik alde praktiko
asko dauka. Bai, egia da garai batean gure ikasketetan alde praktikoa askoz ere garrantzitsua zela, orain joera da praktikotasun hori pixkat gutxiago egitea eta teorikoa gehiago izatea, ez? Baina bai, oraindik praktika asko egiten dira, eta zentzu hortan desberdinak ez dakit, baina pixkat xelebreak edo bereziakoa dira, azkenean, irakaslerekin eta ikasleen artean eta beste harreman, ni ustez, libreagoa da hola, edo konfiantza gehiagozko giro batean gaude. Azkenean irakaslearekin kirol praktika egiten dezunean eta beste hurbiltasun bat sortzen da, ez? Eta harremana. Eta nik beti esaten dut, sorte handia duela unibertsitatean klasera ematea txandalarekin juten naizelako. Eta horrek ere beste hurbiltasun bat sortzen du nire ustez ikasleekin, ez? Beste karreratan irakaslea korbatakin eta juten bada, eta igual beste distantzia bat dago, ez? Gazteiz bizizea? Gazteiz eta Donostia artean, bai. Horrepesako gara galdera, horreko eta unibertsitatetik aterako gara. Primera. Primera. Eta zentratuko gara eneko. Ze musika entzuten duzu? Musika? Musika mota asko gustatzen zaizkit, baina batez ere musika klasikoa, opera ere asko gustatzen zait. Eta, Beatles taldeak, Buddy Holly, Simon & Garfunkel, horrelako Benito Lertxundi eta Mikel Laboa ere gustatzen zaizkit. Eta, klasikoak batez ere, ez? Musika modernoa edo kontemporanea ez dut asko entzuten. Esan idazu, txirrindularitzen ere ibili zarela. Bai, ibili naiz eta ibiltzen naiz. Ibiltzen zera. Zer egitea gustatzen zaizu txirrindularitzen? Esan ere txapelketak egin dituzu eta... Bai, ni txirrindularitzan hasi nintzen, konpetitzen hasi nintzen berehala, oso emaitza txarrekin, baina, oso txarra nintzen, fisikoki oraindik ez neuen eginda, teknikoki ere ez neukan gaitasun askori, baina, pixkanaka entrenatzen eta karreretan eta geroz eta hobeto ibiltzen hasi nintzen. Eta, gero, 34 urterekin konpetitzen jarraitzen nuen, baina 2011an Euskadiko Txirrindularitza Federazioak erabaki zuen 26 urtetik aurrera ezin zela konpetitu, eta erraz geroztik ez didate konpetitzen uzten. Biziketan entrenatzen jarraitzen dut, konpetitziko gogoarekin, baina konpetitziko eskubiterik gabe. Nire ustez segurako bidegabekeria da, baina, hor nabil. Orain nire txapelketak dira konpetitzeko baimena izateko borroka hori da nire. Eta ez daude agin zugea dinentzako edo kluben bat edo talde bat. Klubak badaude, nik taldea badaukat, nik elite lizentzia daukat, baina elite mailako lasterketetan ez didate parte hartzen uzten. Hori da nire zoritxarra. Adineko muga hauek puskatzen. Begira, 12 urte daramazkit horren aurka burrukan eta ezer gutxi lortu dut. Baina, burukan jarraituko dut, hori beti. Egual zure txapelketa sortu behar duzu, biziketa enpresa bat eta txapelketa antolatu. Pentsatu dut, baina hori ezin da egin. Ze hemen legediaren arabera, zuk txirrindularitza lasterketa bat antolatzeko, derrigorrez Euskadiko Federazioaren bitartez egin behar duzu. Ertzantza ditu behar dalako, eta zaila da lasterketa bat antolatzea. Orduan, ni txirrindularia naiz, ez naiz antolatzailea. Baina, zeuneko zaletasun gehiago edukiko dituzula, ze gustatzen zaizu egitea zure denbora librea. Deni bezala, denbora librea gutxi geratzen zaitze lana eta biziketan artean denbora librea gutxi izaten dut, baina, gitarra jotzen dut ere bai, edo saiatzen naiz dut oso ondo jotzen, baina, danean mendira jotea ere asko gustatzen zait, eta azkeneko 2 urtetan biziketan pixka gutxi entrenatu dut, eta mendira gehiago joan naiz,
Ba, oso gustatzen zait egitea. Polita da menina. Bai. Gainera duela 3 urte mountain bike erosi nun ere bai, eta bai, eta gainera Gasteiz inguruan sekulako parajeak daude mountain bikean eta mendira joateko. Nire nuke agurtu nahi jakin gabe mundu kulture eta eder honetan zebiletan zilakagu, zuk ere kezkak edukiko dituzu normala den bezala, gizakia gea, ez gea pampinak. Kezkak. Zentzuk izan daitezke loak entzen dizkizuten mamui. Jo, galdera serio bakasi zera egiten batean, Bueno, nire kezkak zeintzuk dira, egia esan bizitza nahiko zuzenduta daukat, ez? Bueno, kezkak, adibidez, ama geroz eta zarragoa da, eta, kezka hori daukat, hori, zahartze prozesua nola eraman behar duen, ilobak eta alabakin eta ze etorkizun emango diegun, gure hizkuntzaren etorkizuna zein izango dan, gutxi gora bera, kezka horiek, ez? Kezka arruntak dira. Osea, nik uste denok ditugun kezka normalak, ez? Maite dituzun pertsonekin zer gertatu behar dan, eta batez ere hori, ez? Eneko mina izkep tate hau oparitzea. Bukatu dugu? Hain azkar? Luzea izan bertzala uste, non azkar pasa zait? 20 minutu. 20 minutu enekoa da, ez? Bilaliko diego musu hangi bat gure ikuslei. Besarka handi bat, musu handi bat, eta agur.